goseari amaiera ematea, elikaduraren segurtasuna lortzea, nutrizioa hobetzea eta nekazaritza jasangarria sustatzea. Bazenekien gosearen eta malnutrizioaren ondorioz, jendeak bizibideak hobetzerik ez duela, amaierarik gabe biraka eta biraka dabilen gurpil zoroa da. Gainera, klima aldaketaren ondorioz, elikatzeko behar ditugun baliabideak murrizten dira. Gaur egun, ia 800 milioi lagun gose dira munduan. 2030 baino lehen amaiera emateko, gaur bertan hasi behar gara. Benetako adibiderik, John Van Hengel, Phoenixeko erretiratu honek, 9 seme-alaba zituen ama ikusi zuen supermerkatuko hondakinak hartzen zituela. Hori dela eta, bilketa bat antolatu zuen zenbait supermerkatutan, eta horrela, elikagaien lehenengo bankua sortu zuen 60ko hamarkadan. Voluntario gutxi batzuk eta lokal huts bat zituen. Gaur egun, nahitaezkoak dira planeta oso. Zure gaitasunak, Johnenak bezalakoak dira. Nondik hasi? Bat, elikadura osasungarri bezain orekatua egin, eta zabaldu. Ondo elikatuta egotea ez da asko jatea, behar bezala jatea baizik. 2. Itxura hobezina ez dutenez egokiak ez omen diren frutak eta barazkiak erosi. Horrela, ez dituzte zaboretarako botako. 3. Erosketen plangintza egokia egin, elikagairik ez botatzeko. Muga eguneratu baino lehen, izoztu elikagaiak edo jatetxean sobera izan duzun janaria eskatu. 4. Elikagai bilketa solidarioak antolatu eta bertan lagundu, eta dohaintzak egin umeak eskolaratzeko proiektuetan. Horrela, janari osoa edukiko dute eguneko. 5. Hurrengoarentzako kafea ekimen zoragarria sustatu zeure kafeterian. Zeurea eta beste bat ordaindu. Norbaitek behar badu edan dezan. Italian esaterako, baliabiderik gabeko jende askok edaten dute kafetxo beroa. Munduko goseari amaiera emateko, zu zeu hasi behar zara, eta ondoren familiakoak. Hasiko gara?